pentsa aurrenekoa pasa da, ordu batetan puntxuen hemendik, eta aurrenekoa bai hartu beraka, baina gero ja desientek bide berri hartu gue, eta aurreneko 200 pertsonak gutxuera erdi eta erdin du, un pertsona bera. Gero ebiazio eta ja jendea, bai ordu asko eta nekatuta dator, ja ez prestatuta ez historian jendea pasa eta gehienak 180 berak hartu gue. Hasiera baten erdi eta erdi zeon estimatuta, baina 3tik batek ere ez du hartu. 125 hartuko zuen bide berria, ezakit. Arre oso. Ni beku indezakat. Bai, nik goikua eta beku ez dakat inda. Ni beku hartuko nik. Nik azkazala. Andriak plantxeiteko esantziak gaur atzalen da. Lehen baino humera zakat. Nik beku indezakat eta hori txarrak esteko, Botik. Ni bera. Vale. Fijo. Nahi zuena. Eskerrik asko. Zehatzeatik baina. Botik. Bueno, Juanjo. Han, kasu ingo, juto lozan? Piskat eman digu, ze bostordu esan digute, eta ja laurak zian. Eta gaina ez zetorren inorrerez, ez genuen ikusten inorrerez, ez aurretik eta ez atzetik. Baina, ondo, hasierako jetxiera pixka gogorra, zeukalako lokatz pila bat, baina, oran ja, ondo. Gusta. Horik iguala una egona. Bai. Hankentzako eta beto. Bai, eta politiagoa da jende gutxi dago, eta... Bai.